Bueno, sartuko gara gure blogaren tripatan, eta horretarako zure bloga kudeatura sartzen gera, eta egingo duguna da ikusi zeinen erresa den plantilla aldatzea. Hemen sakatu ezkero, sortu zure diseinua 2 urratsetan, aukera daukazue argazki bat ere sartzeko. Eta aldatzeko egin behar dugun gauza bakarra da beste plantilla bat aukeratu eta aldatu. Aldaketa eginda. Eta orain, sartuko dugu, sarrera bat sartuko dugu. Sarrera berriari ematen diogu, eta hemen, izen bat jarriko dugu zerbait, izenburua, kaixo adibidez. Eta hemen azpian, ongi etorria. Bueno, eta besterik kategoriak gero ikusiko ditugu aurrerago, etiketa bat gero aurkitu ahal izateko, ongi etorria jarriko dugu, ongi etorria, eta argitaratura emango diogu, eta ikusiko dugu gure sarrera itxura berriarekin. Horretarako bloga ikusiri emango diogu, eta hementxe dago, gure lehenengo sarrera eta gure blogaren itxura berria. Jarrai dezagun pixka bat ezagutzen blogaren tripak. Izenburuan sakatzen baldin badugu, musika eskolan da izenburua, baina hemen deskribapen bat jar dezakegu. Ikastolako gelako bloga, adibidez, izan daiteke. Orduan, aldatzeari ematen diogu. Nor naiz ni? Hemen, esan dezakegu, zeintzu garen, ikastola, ala pertsona bat garen, eta era berean argazki bat sartzeko aukera ematen digu. Hemen esaten digu, examinar, eta argazki baten irudia sart dezakegu. Gehiago honetan, hau aurrerago ikusiko dugu, baina hemen daukagu eskuin aldean kontadore bat sartzeko aukera, argazkia sartzeko aukera, bideo bat sartzeko aukera, eta aurrerago ikusiko dugu. Kategoriak interesgarria dira pixka bat sailkatzeko. Adibidez, nik bat aukeratuko dut audioak. Beste bat aukeratuko dugu, eta izango da bideoak adibidez. Eta hau zertarako sarrera berri batzuk egiten ditugunean, ikus dezagun nola geratzen ari zaigun. Hemen ikusten baduzue kategoriatan, hemen, audioak eta bideoak azaltzen dira. Zertarako, lehen esan dudan bezala, audio bat sartzen baldin badugu, kategoria hori emango diogu audioarena, eta aurrerago hemen sakatu ezkero hor azalduko zaizkigu audio guztiak, edo bideo guztiak. Orain, estek bat edo link bat sartuko dugu. Gustokoa dugun link bat, norbaiti eskaini nahi baldin badiogu, adibidez hau, oso interesgarria da, ematen diogu kopiarri, eta itzultzen gera gure horrira. Orduan hemen helbidea jartzen dugu, eskubiko xaguaren eskuin aldearekin sakatu ondoren pegarri ematen diogu, eta hemen horren izena da AO bete kanta. Gehituri ematen diogu, eta ikus dezagun bloga ikusi, eta hemen, esteketan, ikusten dezuten bezala, AO bete kanta. Hemen sakatu ezkero, horri horretara joango ginateke.